Grabatzen ari garen unean, hurrengo eguneko 11 bat diren honetan, atzo Durangon, Lasok eta Arangurenek Peña eta Albizuren aurka jokatu zuten binakako txapelketa nagusiko 10. jardunaldiko 3. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Peña eta Albizurentzat izan zen, pronostikoak bete zituzten Gipuzkoarrek eta ondorioz sailkapenean playoffetarako salto eder bat emana daude. Laso eta Aranguren lehengo astean galtzetik zetozen, Artola eta Imazen aurka galdu zuten hain zuzen ere Iruñeko Labri pilotalekuan, aldiz Peñak eta Albizuk galdu egin zuten 22 eta 19, baina gogoratu behar da Jon Ander Albizuk eskuetako arazoak zirela eta ez zuela jokatzerik izan, eta bere ordez Josu Eskirozek jokatu zuela eta 22 eta 19ko emaitzarekin estutu ederra eman zieten liderrei Jaka eta Mari Ezkurrenari. Atzoko norgehiagoka ordea oso bestelakoa zen. Tensio handikoa, bi bikoteek irabazi beharra zeukaten bai edo bai, Lasok eta Arangurenek irabazten bazuten Peña eta Albizurekin lehia bete-betean sartuko ziren 6. postu horretarako, baita Ezkurdia eta Tolosarekin ere, aldiz Peñak eta Albizuk irabazita 7. eta 8. postu horietatik teloia apur bat irekiko zuketen, eta azkenerako teloia apur bat irekizutenak Peña eta Albizu izan ziren. Hasieratik erregular jokatu zuten, ez? Bikote honen ezaugarrietako bat esan dugu nahiko irregularrak izan direla txapelketa osoan zehar, baina atzo guztiz aurkakoa izan zen, oso erregular aritu ziren, Albizuk 2 pilota besterik ez zituen galdu, ikusi da indar berrituta itzuli dela geldialditxo honetatik Ataundarra, eta benetan mesede egin dion geldialdia izan da, eta aldiz bere mailatik oso behera ikusi genuena Aitor Aranguren izan zen, oso galtzaile, konfiantzari gabe, eta arraroa izan zen, txapelketan zehar maila oso ona erakusten aritu baita, baina hau normala da, atzoko norgehiagoka tensio handikoa zen, eta hori hasieratik ikusi zen. Lehenengo zati horretan, Peñak eta Albizuk ez zuten gauza handirik egin, eta Lasok eta Arangurenek galdu zituztenia pilota guztiak, batez ere Unai Lasoko aurreko kuadro horietan jokaldiak egiten eta pilota asko galdu zituen, eta Arangurenek ere atzetikan pilota batzu galdu zituen, eta horretikan da norgehiagokak ihes egin zien. Egia da, batzuetan mehatxatzen zituztela hor 8 eta 12, eta hor behar bada batzuetan Peña eta Albizuri beldurra ere sartu ohi zaie, eta batzuetan aurkariek harrapatzeko aukera ere egon ohi da, baina atzuetzen horrelakorik gertatu, eta ondorioz hortikan aurrera oso nagusi izan ziren, ia une batean ere ez zizkieten kilimak egin Lasok eta Arangurenek, Lasok tanto sorta eder bat egin zuen, baina etzen nahikoa izan hauek harrapatzeko. Albizuk oso ongi jokatu zuen, Peñak ere oso erregular, beste norgehiagoka batzuetan baino erregularrago, eta naiz eta tanto asko ez zituen amaitu zuzen jokatze horrekin nahikoa izan zuen Tolosarrak, eta benetan Laso eta Arangurenentzat panorama oso beltz ipini da une honetan, izan ere, dakizuen moduan, une honetan oraintxe esango dizuet, bi bikote hauek nola geratu diren sailkapenean. Une honetan Peñak eta Albizuk 4 puntu dituzte, pentsa une honetan Altuna eta Martijaren aurretik daude. Ia da Altunak eta Martijak gaur jokatu behar dutela Eibarko astelenan Ezkurdia eta Tolosaren aurka, hain zuzen ere lehian, 7. postu horretarako lehian sartu daitezken beste bikote baten aurka jokatu behar dute, Ezkurdia eta Tolosaren aurka, eta Lasok eta Arangurenek berriz koltsoia oso handia dute, 4 jardunaldiren faltan 2 garaipenekin besterik ez daudelako.
Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean on izan agur.